Kaixo Euskal Herria, hemen gaude gaurkoan ere, hainbat eta hainbat konturekin, eta errezeta mundial batekin, zuei, harritxu ez dakit, jaime. Bai, nuski baietz. Baietz. Txunditu. Zein ez egu gustatzen Oiasko Herria? Zuen etxean, Oiasko Herria? Guztitan bezala pentsatzet. Gaurkoan Oiasko Herria era berezi batean prestatuko du eta guarnizio bikain batekin. Oiasko Herria sagardo saltzan, txistorra eta patata pastelarekin. Ez dakit zein emango nioke lehenengo, bia platerean agartu eskero? Oiasko. Hori da. Bueno, jende askon egia esan beldurra ero izaten da beti Oiasko ez diotela puntu hartzen da, ez dakit, sekreturik, 10.000 modu daude, zuek egiten duzuena ere seguru one izango dela, eta bai izaten dela garrantzitsua, eta hemen askotan aipatzen duguna da, likido bat botatzea Oiaskoa, ero beste edozer pieza labean erratzen dugunean. Kasu honetan guk sagardoa erabiliko, eta honek badauka bere aitzakian, nire sagardotegian egon garelako, baina ardo txuria botal diogu, ura botal diogu, gorria nahi duzuena, berdin da, likido bat behar du beti. Komeni zaio, likido bat botatzea. Orduan, ingo duguna, lehenengo Oiasko erretzen sartuko du labean. Hortarako, onduko du gatzez da piper beltzez, ni gustatzen zait zagartxo bat barruan sartzea, ero limoi bat, ero zerbait olan freskotasuna emango dela, barruan sartuko digu. Gero, lotu ingo du, garrantzitsu izaten da lotzea, eta sagardo pixatekin da berakaz batzuekin labera jungo da. Hori bai, labean erretzeko garaian 1000 modu dauz. Batzuk denbora guztian postura berdinean, beste batzuk lehenengo beraka jartzen dute, gero buelta ematen diote. Nik oina azken aldian esperimentatzen nahi naiz liburu batean atean nuen modu batekin. Egia da, 20 minuturo buelta eman behar diogula, baina gero emaitza bikaina da. Orduan, azalduko dizuen nola iten da. Hori erretzen den bitartean, patata batzuk. Patata hauek ere labean erreko ditu, gaz gainean. Eta patata horiekin gero zein dugu, hartu, pure bere fin bat ingo dugu, eta ze botako ditu, txistorran haragia. Tako ditu txistorran haragia, salteatuko du, koipe guztiak enduko diogu, gero urarekin pixkat gehiago egosiko du, eta patata horrekin nahaztuko dugu. Orduan izango, patata egosia, eta txistorra garbia, bere esan dezagun haragia. Eta gero ingo du pasteltxo bat, mandolinakin moztuko du patata fin-fin, egosiko dugu lurrunetan, eta gero izango da, holako molde batean, geruza bat, lasaina montatuko genuke. Patata egosia, patata pure eta txistorra geruza bat. Patata egosia, patata pure eta hau oskaiura jongo da, holan pixkat kompakto geratu behar du, eta gero zerbitzatzeko garaian xerrak moztuko ditugu, plantxan, buelta eta buelta pastel hori, eta oiaskoarekin batera atarako. Eta oiaskoa, saltza berezik gero, sagarzuku erabiliko. Sagarzuku ekologiko egiten dute iturritan, eta ematen diolako ikutu gozo bat, eta holan, ni gustatzen zain nola gehatzen den. Eta erabili garren patxarrak eta zerga, alkoholik gabe, sagardo bat daukana, holako saltza meloso bat ingo diogu, eta nik uste dut horrekin, saioa beteko gula. Saioa bete eta maitzare alaxeko izango dela. Espero du. Orduan esan dakoa, lehengo da gehi, Oiasko bat. Kilo 700, kilo 800 ingurukoa. Ostra, lemunian batek, untxiak zema pisatzen dute. Kilo eta piku, ez? Larrututa eta guzti? Izaltzen dituztenak egin normalean. Prezio, pisu antzeko izaten da. Kilo 500, kilo 700 bitartean. Izan gendun baskaria. Honek, dauzkate, untzik gero beraien familian hasitzen dituzte, eta ero untzi amak, ez da izematera hil, 4 kiloko untxiak. Hoi birramonare izango zen. Txakurra ekarri zuten eman zuten. Daukate txakur txiki bat, tamaina horretakoa, eta txakurra ekarri ez, eta seme izaten da, Aimar, zer inozu, txakurra ekarri, eta ez tala txakurra! Holako, erdia jarri genuen, 15 paella batendako, eta ala ere beste erdia saltzan prestatu. Eta aragi ez zaie zen, edo? Ez, esatizu, lehenengo erregozi nuen pixkat paella bat eiteko, eta esan nolan geratu esaten dozula, ardizarra moduan, ez, eta erregatu zen. Eta ardizarra inungo meritu ikendu gabe, Inungo meritu ikendu gabe. Ardizarra bere orduke eman da, eta bera merezi duen maitasuna eman da, ez da, hoi da. Esan dakoa, zagarra, gure txeko zagarra, laurden eta moztu, hasi kenduko izkiogu, zuritu ingo du baita, eta hau, barruan sartu, eta erakutziko izuet, nola lotu.
jostorratzakin, edo pastorratza. Sokakin bakarrik. Horbe, hainbat teknika daude, berridatzekoak, o biltzekoak, baina komeni izaten da, ez itxura, jendea uste dela gero itxura politia agertzeko, ez? Baina bilduta eta haiten bauzu xamurraua geratzen dialde, gutxio lehortzen da, eta nik uste dute... Ados, oiaskoa lotuko ezu ez irekiera hori. Oiaskoa, bera, bildu. Ados, bale. Bai, barrenekoa, irekiera hori, usokin eta iten da, ez? Bueno, bale. Ba, ez, hau bakarrik dena. Bale, ados. Eta, bueno... Bai, bida, oiaskoa hor daukezula, nondik hasi, oiaskoak, olako superbotere batzuk edo badito oso bitxie da, ezaugarri pile dito, eta tarten da, adibidez, burutxu diela edo baduela, ez? Ditu pixkat, agian tontotzat edo esaten dena, baina burutxuk die, eta horren lekuko da pertsona ezberdinen edo aurpegi ezberdin behintzat ezagutzeko gai diela. Horrekin ni baino gehiagorako gai dia. Zuk uste? Ni arpegitako... Zu mileka eta milioika izautuko dituzu. Arpegitako naiz oso txarra egia da, maskaria naitzaki horrekin, zegoenean jendiak esate dizula, gurtzen zituen da, parkatu eske maskariakin da, beraz, ez naiz ez dakit, bale. Baina, olakotan abizena eta izaten da ez, hobe abizen bat gogoratzea eta iturri eta abizena, oitoki askota iristen den abizena da. Nik uste baino gehiago, nik ikusi nuenean sagardotegi bat iturri eta izenarekin, esan nuen, guk horra joan behar du, eta joan gara. Hemen da, bai ez? Bai, Jaione, heldu gara, azkenean kurba eta errebuelta batzuen ondoren, iturri eta sagardotegira, nire sagardotegia. Arama Jon, Bizkaia hor daukagu, Gipuzkoa hor, Araba, eta gu Araban gaude, sagardotegi hau ezagutzeko prest. Juanjo Pepina, arratsaldean, zemoz? Apa, gaizo. Ondo? Ondo, zondo. Iturri eta sagardotegian nigati da, ero... Bai, hala uste dut, gero etorri nien oain dela 24 urte, baserrira, Gasteiztik etorri nien, familia. Eta, bueno, kontatu zidaten hori, hori zigor idurrietaren azala eta ez dakiz zer, baina, bueno, azkenian... Gezurra, baserrian izena hori izan da... Ez, betidanik eukidu izen hori eta, bueno, guk mantendu noski baserrian izena. Eta sagardo aitearena? Lehendik familiko zerbait izan, ero? Bueno, betiko baserri bat, animalikin, behiak, ardiak, saltzen zituzten baratzako produktuak arrasateko azokan. Eta gure kasuan, ailegatu ginean, ja utzi zegon, eta momentu baten landatu genituen arbol pilo bat, ez? 1000 arbola inguru landatu genituen, eta, bueno, hasi izan proiektua sagardotegiarena, hasieran noski erosi behar izan genuen hainbat kilo sagar zukua iteko, baina gero ja 4-5 urtetan hasi ginen gure fruituak jasotzen, eta gure hortik aurrera gure sagarrakin egiten dugu sagardua eta sagar zukua. Baina hasieratik ja, hau erosi zuzenean, argi zeneukaten, hemen sagardotegia montatu nahi zenutela, ez? Bai, noski, ibili ginen bilatzen hainbat leku Arabaldian, eta hau gustatu zitzaigun pilo bat. Eta, bueno, jende guztia esaten zigun, nola hemendi punta baten sagardotegi bat montatzea, jendia ez dela etorriko, ez dakiz zer, baina ni argi nekan. Eta, kriston ondo joan da, jendia oso gustora etortzen da, eta, bueno, ikusten duzu bi aldetatik paisaiak, zoragarria. Bai, tokia ikusgarria benetan. Eta, leku politia, familiekin beti umekin da juteko, aparta. Eta hori, goraino igo nin behar da, lehenengo arantzagoa zela Jaione bakuza etorri zitzaigun burura. Ostra, ero sagardotegi egitik bueltan aldapa uberaka, ostra, autobusa jarriko dite jentia, ez? Eta egia da, beraien bezero gehienak eta asko eta asko Gasteiz aldetik eta etortzen dienak, eta autobusian. Aldapa, tokitan da. Puerto bat esan liteke olako itako, ez? Gasteiz alden da oteien, puerto itakoak. Puerto, motza baina gogorra. Bueno, a ber,
hemen, saiatuko nahi zuei erakusten, ni bestaldera egiten dut, hau ipurdia niri begira daukadala, baina, zuek ikusteko gutxi gara. Lehenko inbazaiona, ipurdia hemen buelta, ariakin, eta alde batetik bestera, honan korapilo bat, txak, eta ero hartzen da, izter bakoitza, nola, aldatzen den gauzak, besta, gogura egiten baituzu, gero hemendik ona, eta ja honekin ja, ikuste oso, tiratzen du pixkat, eta ja bilduta dago. Orduan oin, paparran azpitik, torriko ona, eta lepoatzen, ez? Eta lepoatzetik, beste buelta bat. Beste buelta bat eta bestaldera. Aldala, soka ez ikusteko, ze gero egia da batzuk egiten diotela gainetik, eta gero sorkan markak politia bedala, Eusten dituztela. Eta gero egoak hor sartzen zaizkio, eta berriro. Ona, eta hemen korapilo bat emango diogu, eta listo. Hau, bueno, ni saiatu nahiz antzeko, lotuta etortzen niz, altze dituzte batzuk lotuta. Ez da berdina, baina, bueno, sokakin ikusi zuen. Ez daukala inungo, eta ez da holan zetan imer. Gutxi gora era bilduta geratzen bada, nahikoa da. Eta soka, errexaldea ez dela joan olako gomak jartzea, Ez mesedez, segero labetik aterako zen, usaila aherra izango zen. Talaso eta guztia, bitxu ze politia gaur. Beste fondiu bat. Bueno, hau, esan dakoa. Labeko horreti baten, eta aldala, badauzkago, kristaleskoak eta hauek. Hau, gero, saltzaiteko, bera erabiliko du. Zua etxean baldin badaukazue, berdin da ze erretilu erabiltzen dugu. Guk induzio daukagunez, honek indukziorako balio du. Eta eroko meni da, hemengo geratzen dien saltza eta zuku guztia ateratzeko, erabiltzea zerbait gero zu gainean jarri alduguna. Orduan, bueno, hori kontutan izan, ez zibili erotzen, ez da. Sagardoa, botako diogu, erdia gutxi gora bera, eta gero, ikusiko du, erretzen dualean, gehiago behar badu, beste pixkat gehituko diogu, eta lehen esaten nizuena, oin ikasten nahi naizena, probatzen etxean, eta, bueno, egia esan, 3 aldi zein dut horrela, eta emaitza ona da. Lehengo jarriko dugu, holan, aldamenera, txak. 20 minutu 200 gradutara. 20 minutu damazkinean, nahi galdi, beste aldera, beste 20 minutu, 200 gradutara. Gero, buelta, bizkarrera, eta azkenengo minutuak, paparra goraka. Batzuei gustatzen zaie egitea horrela, eta hemen holan ur guztia eta paparretara juten da, lehorrena hori da. Eta ero bukaeran ja kolorea eman. Bukatzeko 10 minutu, azkenengo 10 minutuak gora eman da. Baina nik, esan, hau probatut, eta bueno, aldrebesa da pixkat horre egon behar duzulako. Baina hori gogoratzeko eta oso horreixa da. Zuek lotara zoaztenen, berdin. Ez, lotara sartzeko zeharka, gero beste zeharka, gero auspez eta gero gora. Hori da, eta zurrungak hasten zaenen zeharka. Ez, zurrunka gora behiraitea. Zurrunka gora behiraitea. Horregatik, nik gora behira nadenean, ukondo batea aldamenetik goxo-goxo lan itzen di. Lastana, jarri bestaldera behira. Izangoa propulsioan. Nuen esan nahi, baina baki esan da, ez? Gero, jute esan, eta fisura dalgatzen saietzetan da, bizikletan erorita? Bai, bizikletan erorin ez. Bizikletan erorin ez. Ez pa. Baina egia, goraka behira zaudenean, zurron etea, ni konturatzen ez gaina, berak esaten didanean. Bueno, biben bitartean, honek ez dauka misteri, jaiun eta hitzea utziko izo. Gatza, larriak, kilo bat erolan, eta patata hauek garbia dauzkadala, hauek ordu bete labean, 200 gradutan. Horaxe gainen, tapatu gabe? Tapatu gabe, holan. Eta honek hartuko du gatza, hartuko du, eta listo, batzuk egiten dute tapatuta, gabe ere, ni holan gustatzen. Ordu bete. Ja, eta ero zegoen, pastela eta, ez lan hanik. Beida, oiaskokin jarraituz, beraien superbotereoikin jarraituz, zuk ere hau erabilizen ezake, zure ukondoko zea horiek azaltzeko, beraiek esperientzia positibo eta negatibo gogoratzeko gaidie eta kontuok komunitaten beste oiaskon arten zabaltzen ditu, espresatzen die. Beraz... Azeri horrek mine egin dit. Gaur egun azerik, ez dakit edo... Horrek ematen du zer pentsatu, zertaz kexatzeie? Igual beraien bizitzarez da eharra. Baina, oiaskona, baina, gauze da, espresatzen diela, azaltzeuela eta kontakatilu diela, ze hortxe joatei ez, kontu honekin, baina,
Osa, horretik, batekin gaizki portatzen, besteek gaizki begiratzen dizutea. Oi asko gaizki begiratzen dizuela? Ez da, nik oi askokin ez dut izan ezer, baina guk izan gendun oiar bat, kenduin behar izan genduela, arek danei erasotu ditzitzen. Osa, ezin arrautza bilagoan. Eta ja, nola esan, oi asko alaian arrautzak izatetik, oi askoan... Oio alaian arrautzak izatetik, oioan arrautzak izatera pasagin nengo. Bale, ulertzet, bale. Faltan gabezia, ez? Hori da. Bueno. Jarraituko nuke oiaskon kontukin, zegero komunitaten ere beste portaera, beste jokabide batzuk ditu, baina, bueno, Sagardoa ere gaurko protagonista izan da, eta olako txangoa inda Aramaioraino, ni geixore ikusi nuke zertan egin izan, bai. Mesedez. Hau da, Juanjo, ni hemen zuri entrevista egitera etorri eta azkenean Sagar biltzen bukatu. Kiskitzaik ez duzu erabiltzen hemen? Inoiz ez, hemen nirak idanez, olako aldetan ez, beti eskuz. Toldo bat jartzen du eta hor bildu. Oain biltzen ari garen, dunak, dia jauzi direnak, estres hidriko gatik jauzi direnak. Orduan, oraindik ez gara hasi, Sagarra batzen dira jauzi direnak, eta hauek dira, arbola bota dituena, ez? Ez dira, handiokan beste aste pare bat, handiokan asteko, bai. Behar dituzta, ez? Eta Sagarra aldetik aurtengo guztaz, zemuz? Oso sagar ouzta potente eta handia gertatzen dena da, falta zaio ura botatzea. Euskal Herri guztia, Juanjo, kejatzen, aurten udarik ez dugula izan, euria besterik ez da izan, eta zu, urik ez duzuela izan? Ez, orokorrean, nik uste dute Euskal Herri osoan daukagu falta hori aurten, eta, konturatzen gara, ez? Txikiagoa direla fruituak, eta momentu baten, komeniko zaie guain azken txampan ura jasotzea, eta euri pixkat eta ez badu botatzen, txikiagoak. Azkenean Sagardorako ez du hainbeste importantzia eukitzen, baina komeni da, bai jasotzeko, bai dana. Neurri politagoa izatea, bai, txikia baino, gugei bateatzen dalako, eta, bai. Eta, zema Sagar varietatea euskazu zuek hemen? Igual 15 varietate fijo, eta izaten dira danak Euskal Sagardoak, Euskal Sagardorako erabiltzen diren Sagarrak, gero beste aldian daukagu Asturian variedade batzuk, baina hemen gehienak Euskal variedade eta Leon sartutako variedade. Estres hidrikoa, nik hori sekula entzun gabe neukan, eta aurten Sagar urtea izan da, eta guren Sagar pila bat, eta hori beha, txikiak, eta egia dago grabatu eta gero berak initzen nuen, Euri hain zuela pare bat egun da hori, eta hasi, nabaritu zirela, Sagarrak olan handitza, baina... Eta hori zuk esan dakoa, aurten aurrik usten zela, Sagar urte izango zela, ze honek 2 urtetatik eman oido, eta neguko, udaberriko eta udako giroak kontutan izan da, lagungarri izan die, eta erruz, eman nahi omen da Sagarra. Aurten Sagarra eta intxaurra gure txian, ama ja dauzka bizkarrak... Dublauta. Bai, eta Sagarra, baina hori, aurten zaten, ze txikiak atera dien. Eta egia da, jende guztia egondala hemen... Udan, zen uda eskasa, txarra eta... Baina euria esaten dena, euririk ez duen. Osa, egiten zuen eguraldi txarra igual ondartzara joateko, baina fruta zuaitzen dako eta hori euria esaten dena ez. Orduan bitu. Baina, zer rinko nuke guk Sagarri gabe. Sagarri gabe, eta, egia esan olako sagastik ditunare gaur egun zorionekoa da, eta garai baten, benetan, aberatsa izango zen. Ze garai baten egia esan liteke nolabait ere olako garrantzi fiskala bazula, ez? Sagastik eta bazuela. Zergatik, alde batetik adibidez, ondasunan irudizen eta monastegiei doaintzan ematen zien, oinordetzan ere uzten zien, eta hori zen, almenan itxu, olako bazu. Boterea, aberastasuna. Hori da, eta zer esanik ez kostaldekoek, egin batean edo, itxasontzik hornitzeko edo erabiltzen zien sagarroik, eta sagardoa.
Zer eta sagarra bai, azken finien gordin milateko produktu bada, entxaladatan edo sukaldaritzan ere ematen zaio erabilera gozo gintzan eta bat, baino sagar baiteko Euskal Herrin asko erabiltzen da. Eta lehen garai batean, neguko jaki, zenbat jente, tripa beteko zuen garai neguan besterik ez. Hori ongi gordeta biltegitan, ze azken finen hori sagarra ere oso sasoiko produktu bada, eta... Hori, jaio nezuko, hori beste oso, ni lehen etxean eta hori sagar horrek simurtu horiek, baina gozo-gozuak han itzaletan da gordetzen zirenak, tejabanan gordetzen zirenak, eta gero, hilabeteak iraute zituztela. Hori da, eta bukatzen zenen, bukatzen zen, baina gaur egun saltokitan esan urte guztin ditu sagarrak, han eta hemengoak, jatorri ezberdinetakoak, hau da, errutitik ekarritakoak, eta hainbat barietate ezberdin, ez? Lehen igual hemen, zenbate hongo zian. Ez da asko, alare Euskal Herri mailan mileka barietate eta badaude. Sagardo eiteko berez, ja bakarre sagardo eiteko eunda piku dira. Erabiltzen direnak gehien 20 bat erolan dira, 25, sagardo gehienak, baina eunda piku Euskal Herrian, denominazioan sagardo eiteko. Bueno, hau izango ziren lehen esan duguna, ingo dunez lasaina antzeko bat, eta ditugu patata xaflak, eta patata xafla hauek lurrunetan. Dengunean ingen duen bezala, jarriko ditugu hemen hona irekita, eta hauek 8 minutuan ero, ondo egosita behar ditugu, 8 minutuan egosita izango ditugu. Eta bien bitartean, hau egosi bitartean, ingo duguna da, txistorrai aragia atatzen, haukero jongo nahiz mozten, hementxe, eta honi 8 minutu jarriko izkiot, denporan, Xabal, ez? Xabal, bai, batak bestean gainean jartzen badituzue. Denbora gehiago. Eta, batzuk gehi egingo dira eta azpikoak ez da egingo ondo. Honi zema falta zeiko, buelta emateko, honi indika, 10 minutu. Ze kontu gehiago? Banabezu, oi askoan bitxikeri hori... Baitu, hori, utzi dugula zintzilik. Dena den, noain hori izango litzeke estetika ateratzea edo? Txistorra, hartu? Zapalduta listo edo... Hartu, irekingo dugu, zapaldu eta sartai batean, sartaia bizi jarriko dugu, bertara bota, inungo oli hori gabe, eta ikusiko zu gero koipe pila botako duela, kendu ingo dugu koipe hori, eta gero ur pixkatekin, ura, baso bat gutxi gara, basokada bat botako diogu, eta ur hori dana lurrundu arte eta berriro txigortu arte horri izango duzutat. Orduan, geratuko zaigu alde batetik garbitu ingo dugu, eta ero dana txigortuta eta ondo egosita. Eta, mundiala da. Bai. Bakizun nunga, hau egiten genuen, hau izan zen, urtatzu dauzka. Laro eta 14ean ero, Martin Berasategik zeukan errezeta bat zala arrautza fregillo patatakin eta txistorrakin. Klasiko. Klasiko handi bat. Baina holako jatetxe batian, orduan lehenengo Michelin izarra hauen zeukan. Eta zan, hau jartzen, hau zan patata eta txistorra, eta aldamenian zan arrautza fregillo bat. Jartzen gendu nolako lapiko bat, olio pilatekin bizi, sartu arrautza, ateatzi zitzaion honek esan da. Puntillak. Puntillak esaten dena, eta aldamenian jarri, eta bai egiten zana da, hemen txistorrak atatzen duen koipe hori gorde egiten zan, koiarak batzu gero. Eta gero, gainetik, horrekin, koipe gorri horrekin, pixkat markotzen zan. Hau, zuen herrian, harakin askok txistorratxean egiten dute. Osa, ez baduzi bilina jolan, eskatu aldiozue, nasketa txistorrana, eta eman aldizue masa berak, ez da, hemen guk 300 gramo barritu, 300 gramo txistorra masa. Irali alduzu. Hoi da, freskoa. Eta gero kosinatik iten duzu, ordan ez da problemaik. Bikain. Oi asko kontuk. Oi askoak, gutxi gora bera falta zitzaiguna komentatzeko zen komunitatean edo du nolako jokabidea, eta jokabidea ez baino gehiago izango litzeke beraien gizartean nola egituratuta da, honez, eta da hierarkikoa. Hau da, bakoitzak bere eginkizune ongi eta argi dauke eta horren arabera egiten du, baina niri kostatzen zait pentsatzea oi askon arten badela edo gondatikela jauntxo bat, menpekogo bat, ez dakit, ez, hor nola... Ostra, ubaina beritzen duguna etxean da, beti ez, ikusten duzunen ja oio bat, oioak, ez dutela... Sartzen nahi diela eta arrautzaik ez duena, kendu iten dituzu igual, 3 kendu gu 6 dauzkago. 3 kendu eta 3 lenguak uste dituzu, ez? Bai. Eta etortzen dienen berrik,
egurra, Trukoak daude. Bota, nik horrek ez dakizkit. Lehengo zarrak ongi dakizkie. Lehenengo eta behin suabe utzi bardi eta hobe gauez, lo daudenen. Bale, ekarri behar diena berrik gauez. Edo bestela denak kendu eta berrik denak talden sartu. Bi aukeraik dituzo. Baina egia da, gaiztua dira, horrek uste hemen. Bueno, azken finen, zer hemen dio, beraien mundue hori da, eta beraien komunidadea, beraien familia hori da. Beste bat etorriko balitz, atzerrikoa, ez dakit, hor nola markatzen du, hor dago, azken finen, hierarkikoa da, ez? Eta ongi markatuta izango ditu, beraien erreinuk edo auskalo. Baina, bueno, ze bitxi ez. Eta gero beste olako jokabide bat komunitaten daukiena lehen komentatu dunakin lotuta ez. Oiasko batek estresa pairatzen baldin badu, edo estresa jasaten baldin badu, empatia ere badau beraien arten, eta, bueno, beste txito horiek, sentimendu horrekin bat itxen du, eta holaxe partekatzen omen da. Harrigarria. Totalmente. Eta, ez dakiguna da, Oiaskoi sagardoa ere gustatuko tezaien, ero ez? Sagarra iztik kasua handirik egiten, guk etxean, justo, sagarrondoa daukago oiotoki gainean, hain eta sagarrak lurran daude, danak usteltzen. Usteltzen ez dituzte guzten, horre, iturri eta sagardotegian, da beraiekin behira ze produktu egiten dituzte. Juanjo Sagastian utzi du lanean, eta hemen gaude, bere sozioakin, Juanan Aratxaga, zaldeon. Zaldeon. A ber, produktu pila bat, pixkat, erakutzi guzu zer daukazuen hemen iturrietan. Bai, bueno, hemitxe dauko lehengoko zea, ospina daua, sagarroko ospina da, gutxo bateaz, ospinu isen da, sagarroa. Gero daukogu sagarzukua, hemendik hasten da hau prentsatik urteten dauenien hauxe dok, urteten dauena, bueno, hau konkretamente pasteurizatuta da, berotuta, konservetako, baina bestela moztu hau da, hemendik hasten du dana. Gero, hemendik pasetan gare sagardaura, urteko sagardaua, betiko sagardaua, fermentauta, moztu hau fermentauta. Gero daukogu bai, sagardaua 2 urtekoa, kriantzan, barrikan, etxeozko barrikan egonda, egurrezko toketxo bateaz. Daukogu ere aparduna, beto xampanoakin egin da sagardaua, kaban estilokoa, ez? Eta gero daukugu, bakin box, ero formato bat, holan 3 litrokoa, sagardaua poltza baten sartuta. Bera, bitu. Berezia, oskailuan izateko, eta baina dana ekologikoan dugu. Ekologikoa, bai, produktu danak ekologikoan dugu, bai. Bueno, oberena, holako toki ikusgarri batean egotea, zuen terraza ezagutzea eta inguru ikustea, Eski, klaro. Gazen. Tabrika horrena hori berezia da, 3 litroko katxarrua, fresko mantentzeko, eta gustatu zitzen, ideia. Oiga, azken finedie, azken berrikuntzak. Bai, baina hemen ere, sagardo munduan ere berritzen nahi diela, jaione. Bueno, honi, torre zegu, ja. Oin, erori inzait, hau da gaiztua. Txintxok die. Txintxo da, raio. Oan gora, edo beste zeharka. Bestaldera, onantza. Beste 20 minutu, holan. Eta geldi horre, Ostra, askarregi, ekarri dugu. Oiasko. Bai, ezagitola, kasu enten kaso gehiagingo dizon. Hau, eta gero, beste 20 minutu, bera begira, eta gero beste... Gora. Bai, ja gora begira izaten da, ordurako kontutan izan ja ordu bete dara mala, eta gehiago eta koloria pixkate emateko. Zein da, normalean Oiaskoak ordu betian 200era egin da goten dira. Hortik itxora era. Hori hola, zientifiko batek esako luken bezala kubito prono, kubito supino, kubito lateral. Zientziak ematen da, Baina, gustatu zaitu hori esan duzuna hori, oean sartzen ganean moduan, lehen? Edo bestela hori, masajistak eta hola adierazten dute, kubito prono, kubito supino, kubito lateral. Bueno, azken finen zientzia hori da, ez? Eta eman dakiguke, lehen aipatu ditu nolako Oiasko honen ezaugarrik, guzti horiek, nor kriston da? Oiasko idei da olako azterketa bat itxeko. Baina horren nahi du esan, orduk eta egunak egin dituztela Oiasko tarten, eta... Bai, horrek esan nahi du ia zientzia bat ere izan datxekela oiaskologia, adibidez, ez? Bai.
Bueno, gauza zer den, atzo haitu ginen hemen komentatzen olako IG Nobel sariak, hauek diela Nobel sari ofizialen olako parodia mota bat, eta bueno, horra ipatu genitun, baino gero badire olako sari batzuk edo banatzen dira zientzia arloan, eta hauek lirateke, nola esan, ikerketa alrebesenei. Ikerketa alrebesenak. Olako... Horregoten da, ez? Oskar sarietan baita gero egiten da. Aktore beste batzuk omen daude, urteko pelikula txarrena. Urteko aktore xelebrena txarrena, eta horrei bematik uste, ez? Bai, hori nahi zitalagoa iduritzen zai, baina, bueno, azken fine, baina ez. Bestela, gehiago igual izango litzateke kasu hontan, olako ikerketa estudio edo olako azterketa hauek ohore edo sinesgarritasun gutxikoak dienak. Eta beti izaten die, urtero egiten die, baina, bueno, gutxi gora bera hola aipatzeko azken hamarkadatan edo indien bi xelebrenak batetik die. Zakurren arkakusuek, katuarenek, baino salto handiagoak egiten dituzte. Hori aztertu inda. A ber, garai batean kontutan izan da, arkakuso lasterketak egoten ziela, hor seguro egongo zala norbait, lehen itxen ziren, hori zirkoan ere zan egoten, nik hori... Hori komikitan ikusten zen, hor. Baina hori zan egia. Ez dakit. Bueno, hau zer den, emaitza bat lortu zela ikerketa hontatik, eta bueno, antza zakurrenek ez omen dute aurkaririk. Karo, zakurra beha handiago izatera ala gainera igo inbarda, ez? Ni ez dakit, baina bueno. Eta beste olako ikerketa bitxi bat edo, arraro bat edo, ez dakit esan zentzugabea, da, ondesteko masaia zotin iraunkorra kentzeko. Zotin iraunkorra, olako bat izaten da denbora eta da, bueno. Hortarako ura edan, ez. Olako susto bat eman, ez. Hanka baten gainen jarri, ez. Eskueburu gainen jarri, ez. Ondestean masaje bat. Galdetu behar baldin batzu zer den ondestea sartu belu jarren, ondeste. Nik entzunuena eta hau bai dala aldrebesa, ura eratea holan alderantzi. Bai, horretik baino ez, hobea da ondesteko masajea. Orduan, ez dakit, edo beste zuek, beste sisteman bat baldin bat duzu zotin hori kentzeko, idatzi guzu, txorienea bildua .eusera eta partekatu gurekin. Eta ondeste baldin bakizu ez zer den, berdin, hola zigorrek ere jakingo do, nire mandar den masaje hori. Nik, aber hor nahi txoiten alez, aber hor sartzeko interneten aberrateatzen dian zer den, ze ni behintzat, zer da ondestea. Gero, gure ikuslen batek edo azalduko dizu, lasaion. Guk oiningo duguna da, ikusten duzu, txistorra, eta hemen zuzenean ikusiko da, sartai bat bero-bero jartzen dugu, hemen garrantzitsua sartaia bero-bero egotea, eta inungo oli hori gabe ez ezer, etxean nik txistorra frigitzen dudanean, ez diote zer botatzen inoiz, eta hemen bera bakarria koipea ziko zaigu botatzen. Ingo duguna da, ondo txigortu, dena bueltak eta bueltak emanda hemen, eta gero koipe hori kendu ingo dio. Eta, behin, koipea kendu diogula, hemen dauzkau 250 gramo ura. Bota ura, eta lehortu arte ur guzti hori hemen izango du lurruntzen, eta ia ikusten dugunean lehortu zaigula, azte zaigula hor itxasten da hori, kanpora aterako du. Eta ordurako, patata egosita izango dugu, ingo duguna patata birrindu, patata hori honekin ahaztuko dugu, gatzez eta piperbeltzez puntuan ipini, oiaskua ere indaukingo du, eta ere izango da hori. Oiaskua moztu, pastelakin bat. Baina horrena, behitu, ikustezu, behitu. Bai, gantza, bai. Eta hori, badagokion tokira, olio... Hori da, bai, mesedez. Hortako gaur egun, ontzi berde hauek, eta, hainbat tokitan egoten dien un gorde, eta... erabili hortarako. Hoi da. Eta bien bitartean, azken bideotxoa daukagu. Bai, ze hor adibidez argitzuko litzeke adibidez sagardoan nun den hobe, edatea, edalontzin edo kopan. Argitzuko liguke Iturrietar jaunak? Ni, bai, bestela, hortan aditua den gure zuzendaro txit. Haundiak, hemen inaldigu zuzenean olako adierazpen bat. Iturrietarretaz gehiago fido naiz. Ni ere bai. Hemen dauzkan nik kuadriakoak ezin konbentzitu zagardua kopan eran behar dela. Alperri da danak edalontzixan da. Txotze itxeko bai, baina botellatik zer? Bai, txotxe itxeko noski, basotik. Baina maixen lasai egoteko, jarrita egoteko eta tranquile egoteko, kopie, baso trago luzie eramateko, agora, kopie, noski. Beste guztu badauko. Eta zerbitzatu bai, eran behar duzun apurra kopan?
ero... Bai. Iten da, ez? Txotxean, esaten da gutxi eta ero eran. Bai. Kopan pixka Bai. gehiago bota alda? Gehiatxo hau, bai, bota gehiago eta eran edozein ardo bezala, lasai eran eta trago luze izen. Eta gero apurtzean eta hori? Bueno, hori be, kopan eran biedanien trago luzia ez apurtu. Basuen, motza, bai, apurtu. Apunta, Bueno, a ber, ze kolore haukan zuen zahardoak, a ber. A ber, Zerbitxo pixka, a ber. hemen, Apurtuta. eta hemen ningu, golpeo bari. Jak. Itxaintxan Jaione, ikusten zaitotan zuretxetik guri begira zaudela. Zu bat egingo du topa, baina zuretxe begira. Jaione, hemen gaude, Anbotoko Mari guri begira daukagula, zuei gonbidapena hemendik Iturrietatik bidaltzen. Aramaion, gogoratu, Iturrieta zahardotegia. Jak. Torri, ezautu. Kopan. Bueno, kopan. Bakoitzak nahi duen. Eurek esaten zuten, ez diela erotzen, egia da, sagardoa eman behar zaio daukan garrantzia eta aukeran, zapore aldetik eta kopan hobeto hartzen dela. Aha. Baina hori bai, berezia bereien sagardoa lan, kolorea eta gustatu zitzaidan. Una. Iturrietarra izanik. Bai, baitu, hiru sagardotegi daude, bai. Holan, sagardoa egiten dituztenak, Osa, Araban. Bestea badaude, beraie deitzen dituten moden, sasi sagardotegiak. Osa, saltzen dutela kupela hori izaten dena, garagardoan bezalakoa, hor saltzen da, baina sagardoa egiten duienak, hoin bertan, Araban, hiru bakarrik omen dugu, eta bueno, hor, inguru horretan, Aramaixo inguruen, beraie bakarrik. Bueno, patatak egin zaizkigu labekoak, txistorra ere ja hemen kanpora, eta hemen beste, hor dauko ipia, txistorrena, kendu dugu. Eta egin dana kontua da, hau, eta oiaskoei beste 5 minutu ero falta zaizkio. Patatak birrinduko ditugu, eta gero batuko du txistorra horrekin. Minutu bat, Jaiona. Zer, minutu bat zer? Hau pasatzeko. Bale. Minutu bat, behar du, besterik ez. Ados. Bueno, minutu bat hartuko ez nik, mundun minutu hortan zer pasako den aipatzeko, zeren eta minutu baten burutik gauzek pasatzeaz gain, hainbat gertakari ere izaten die. Hala nola? Besteak beste. Minutu batean mundu mailan 60 hegazkin aireratzen dira, segunduko bat. Gutxi gora bera, eta hau ez da guk esaten den gauze bat, hau aireko garraioaren nazioarteko elkarteak esana da. Beste olako kontutxo bat edo minutu baten gertatzen dena, 12 aldiz klikatzen ditugu kliskatu begiak, hau da. 12 aldiz? 12. Hori. 12 aldiz 5 segundutik behin, eta orduko izango lirateke 720, 12 ordutan 8.640. Bada gimnasia. Ostras. Bada ni irakurri nuen esan nun, kontxo, abdominalago alieke, txokolatina. Hemen golako bultu bat hemen. Eta alare geisten die, adinen aurrazoa zen neinen horire pixkat galtzen, baina bitu, egunero gimnasia, baina bueno. Orduan badauka meritu, egiten dugunean apostua norbaitekin, ez etxitxi, ez da izan, aguantatzia hor? Ez, edo zaudenen lehen bazen ligote horako. Pentsa, plus bat gehiago. Guria goina idia ikasten hori, beginatzen, jaetzen. Azkenen, arpegiko muskulu guzti moitzeie begina etzik, baina, bueno. Gehiago, mundu mailan minutuko edo minuturo 250 aur jaiotzen die egunean 360.000. Egunean? Bai, bueno. Gutxora, bai. Ez, hau jaiotzak baino eriotzak ere badaude. Bai, noski, jode. Bat zoriona da, bestea ez, baina, bueno, hortxe da goreka. Eta gero, hau datu kezkagarri bada. Munduan, minutu batean, 3.800 tona zabor sortuko dira. Ordu batean, 228.000 tona. Hauetatik 130 ez dira bilduko, ez da tratatuko ere. Orduan, bueno, hau, datu hau minutuko da, baina da minuturo, egunero, urtero. Hau, Jaione, behitu, indio horrekin oso adieresgarria eta frogat gure lagun bati bizilagunak, baserrian bizi dira, ondoko baserrikoak, zan die. Astean ze harritan duzuen
plastikoen zaborra ez bota zabarrontzira, neri eman. Zertako beharko du da, berari eman bere, hilabetera, juntzitzen, etorri netxea. Beitu hilabete hontan, zenbat zaborri induzuen plastikoarek. Horako mendi bat. Kontzientziatzeko ez, seguk, hau, bota egiten dugunez, egunero, bi egunerik behin, ez gara konturatzen, baina honekin di hartu, eta bildu, bere ikuilun gorde, eta hilabetera esan. Hori alde batetik bai, eta hala da, plastiko asko generatzen dugu edo egiten dugu, baina plastiko askokin dao merkatun dena. Dena. Hortik hasi behar litzeke ez. Bai, nik uste dut horbe, kontutan izan behar dugu dena plastikoan, edo ze barezki egiteko dena plastikoan da, plastikoan da. Gube kontutan izan behar dugu, aldala gauzak granelean erosi, eta... Edo horrola ekimen bat ere babada ez, arraindegira joatekoan zure tupertxoakin, edo, bueno. Bai, badaude, eta hori etxetik hasi behar gara. Hori da. Bueno, oi asko horre dauken pintatzarra. Bueno, esan bezala, jarri alde batera, bestera, buelta eman diogu, eta azkenengo 20 minutu 15 egon da, gora begira, eta, bueno, itxura ikusgarria. Jakiteko inda dagoen, oi askoa izaten dagoena, bueno, zulatu horrean, eta ura garbi jateatzen bada, inda dagoenan seinale. Eta oin, aurrena hori, bitu, jaiuna, mesedatzen hori eso? Bai. Aluminio papera, gainetik estali, eta pausatzen utziko du 10 minutu. Eta bien bitartean nik azalduko dizuet, pastel hau nola egiten dan. Aurrena. Bai, esan behar nuntzu. Kontuz, hori berua da dota. Gatzik ez dio botako, ze patata berak ja hartu du behar zuen gatza. Eta oin, hau, holan ondo naztuko dugu, eta ingo duna, hau gero labera ez doa, ez da, ja, hemen dana patata hau kozinatuta dago, hemen dagoena kozinatuta dago. Orduan, muntatzen jungo gara geruzaka, jak, holantxik, eta ingo duguna da, azpian, patata egozia, holaxe, geruza bat, kantidadekin nik uste erdiraino, ez da itateako osu aiteko, Gero, beste geruza bat, patata purea. Berriro, patata egozi geruza bat, patata purea. Hau bilduko dugu, eta utziko du pixka pausatzen, da ero izango da. Xerra eta mostu, lako tamainakoak, oie plantzatik, eta hau, bueno, mostu nahi dugun tamaina, eta saltzein behar dugu oraindik, orduan, mogintxe gatoz. Bueno, bueltan gara berriro ere, pastela baduko hemen, izan da bere denbora, mostu dugu, gero oiasko berriro berotu behar izan dugu, eta salda aiteko, bere saltza aiteko. Zahardo pixka dituko hemen, egurra emango dugu, eta lehen esan dakua. Ezu, probatu oso, tratxoak. Muztioa, sagar muztioa. Ze hona, zein. Probatu izan dut eta oso ona da hau adibidez. Hau pasterizatu iten bakarrik da, boa. Baina hoi tripetatik zaudenen oso ongi etortzea. Pasterizatu da baita? Hor ja, bai, pasterizatu gabea arriskutsu da. Nik eran, ez guk eran gendun, lehenengo matzetik ateatako lehen muztioa egiten da jai bat hor eran gendun hori, eta, bueno, ebakuol baino asko zobiago. Hori eran, eta komunia korreka. Ez, justu kontrakoa. Horre daukena azido malikoa eta oso ona da. Bai, baina, txak, askatu zigun, barrukaldek zeitun. Pozten naiz. Bueno, minutu baten. Utziko du hori, lurruntzen, eta hemen esan bezala, gu berez hau gurinak initen gendun, gero gorritzen gendun. Baina oliba olio pixkatekin gorrituko dugu gure pastela, eta gero iasko mostu eta platean jartzen ez edo. Beste konturik, platertxo bat. Minutu bateko, bueno, mundun zer gertatzen dien olako gauzeko aipatu ditula, bada beste kolektibo bat edo beste pertsona mota bat, minutu baten zein dezaken, pentsatzen egoten dena eta entrenatzen ziurrenik, zeren eta errekor ginesan sartzeko bate behintzat minutu baten adibidez. Hori ezinezkoa da, ni ensaiatzen ibili nahi zetxean, eta ezin da. Bota, barkatu. Hau gertatu zen noen 2 urte, 2019, Eli Bishop, errekor ginesa lortuzun edo gauzatuzun, 1300 txalo eginez minutu batean. 1300 txalo, nola inaldien minutu batean? Ezinezkoa da.
Ezin da. Ez dakit. Baina, hori, a ber, etxean, saiatzen nahi dira, saiatzen, 1300. Pentsa, osea, Ezinezkoa. 200, ja iruditzen zait, ez gaina, ezin dituzu, nola zenbatzen da hori gainera? Ez dakit. Ez dakit nik pentsatzet hor izango duela hola kontatzeko lako gailun bat edo kamarakin edo ez dakit, baino... Ez, nietzako ezin eskoa. Zuen etxean, zuze zara, paparra, ero... Ba, beti. Bai, Bueno, berdin zait, izterrare edo kontrako izterre hori ere, ba, berdin. Bia sagarra nola daun hor. Hau da, sukaldarientzako, sagar hori. Sagar hori. Bai. Eta sukaldari laguntzaientzako? Baita, noske. Buelta eman barri dut honi. Eta, bueno, lagungarri ere, ez da atzean geratzen, oiaskoa ona, baina hau ere. Irugi arrea ematen du. Eta garbi du, baina, ikusi duzu, ez daukala, da, patata egozia, patata labean, bestea labean indu, eta koipe guztia, txak, eskatu, izterra jarriko, Jaione? Bai. Vale, orduan, izterra, hemen txea, eta saltza, hemen lurruntzen ari zaigu, eta pixkanaka, hau gorputza hartzen jongo da, ikusiko zuen. Bestela nahi izan ezkero, baina harto almidoiakin, ze ona. Arte almidoiakin loditu alduzue, baina bere hortan, bikaina. Eta jarriko dio hemen. Pastel. Bat. Nik uste batekin ja, razioa hau... Ba, hau plater kombinatu hona izan liteke, eta gaina sagardotegitarako edo pixkat bada ez konzeptuk aldatzen nahi diela, betiko menutik ateratzen, edo batzu behintzat ausartzen die, ez guztik, horre klasikoari asko eusten zaio, baina aukera ona litzateke, Nik uste bai. Eta sagardu zaila daukaguna hemen. Eta brillue. Hori da, sukuak ematen dio, sagarranak, hor azkenean azukerak daude, eta hori hemen pixka gehiago utziko garen duen. Baina, bueno. Bai, hoi garai bateko zar bat esatezun bezala, kedirdir. Ui da. Ba, hemen daukazue, oiaskoa sagardo saltzan, txistorra eta patata purearekin. Orain, maira joan eta dastatze besterik ez egu eratzen. Hau, bero horrentako. Zaharzuko pixkat, Jaime? Piskat, mesedez. Honi, hasi monez, Eta bota, lehen eritzi. Zein eman diozu lehenengo? Pastelai o... Oiaskoa. Za? Oso ona. Bai. Oso ona. Zahardu guztu da, bai. Eta pastela? Oainoa. Ni beti paparra tokatzen. Bat zerri zerbitzatzen zo, bat zigor. Oso ona, benetan eskerrik asko, Bikaina. Baina, politia eratzen da, erraxa eta lagunen aurrean dira indizu eta pastela eta ez daukala. Eta esan dakoa, irugiarre handi bat emateu, orduan, esan dezakezu, ez? Oiaskoa. Oso ona. Bikaina, bai. Errekor bat jarri nahi da. Errekor bat? Bai. Txorienen, hitz gehien, botatzearen errekorra. Bueno, hoi ja badaukezu. Esan nahi dut, isilik etza duten. Bueno, horre dauka errekorra tarteka, honekin Javier Agirre eta biok hor burrukan gaude, aberzeina, baina nahi dut hori idatzita geratzea. Hor, Guinnessean ez da inolimera. Bueno, marka hori haustea, baliteke, baina zu jada markatik fuerakoa batzea. Naiz eta zure burun kontra haitu barko zinuken, zeren eta esan dakoa. Markatik fuerakoa izan da, entrenatzea bestik ez aizu belitzen. Edo ez entrenatu, jari da. Honen entrenatu, bai. Janda fuera. Janda fuera, eta zuei esan bihar hemen izango garela, beste errezeta zoragarri batekin, eta hainbat konturekin, beti ez da gaina. Bai, oso nada hola. Eskerrik asko. Beharra dago. Kosu gauta.